Hori da, aurrek urtean super ondo juntzan, bai barneko aktibitateak eta bueno, programazio publikoa super ondo juntzan, eta gainera feedback super ona eduki genduan, herritikan eta baita ikasleak, eta bigarrengo edizio inbar genuen. Eta gaina, aurreko urteko 5 ikasle errepikatu dute, orduan baita somatzen da gauzak ondo funtzionala. Bai, antolakuntza nahiko komplikatua da, eta aurten formatu nahiko berdina egin dugu, antolakuntza hobetzearren, eta baita programa sendoago egitearren baita. Bai, Ibarzax ditu bi arlo, bata dana hezkuntza arloa, eta bestea dira programazio irekia, kontzertuak. Orduan, hezkuntza arloan ditugu lau herrialde desberdinetako ikasleak, datozela Herberetatik, Italiatik, Txinatik, eta Espainiako erkidego desberdinetatik. Bai, eta ikasle horiek etortzen dira irakaslien klaseak jasotzera, baina baita aktibitate asko egiten ditugu, ganbera musika, dela batera musika jotzia. Ontsa arratsaldean ditugu laukote klaseak eta baita ensemble edo saxofoi orkesta klaseak. Pixkat kombinatzen dugu bakarkako klaseak goizetan, gero arratsaldetan ganbera musika, eta astean zehar, dana batera egiten dugu. Hemen dauz familia bat bezala, aste osua eta sustartzea nahi dugu elkarrizketak, ideiak konpartitzia eta pixkat zehose hemen sukaldatzia, astean zehar. Eta arratsaldeko programa irekiak, 8 kontzertu, dauz aurten gehienak Azitango parrokian, eta dia azkenean irakasle moduan etortzen dian artistak, beraiek prestatzen dute programa oso bat, eta hori, bai. Bai, hori da, ni barne, hemen, baina datasun jendea oso potentia da. Esango ditut, Arno eta Juani diala pixkat baita Ibarzaxen antolakuntza artistikoan batez ere dauzenak. Arno da Amsterdameko konserbatorioko irakaslea, 40 urte baino gehiagoko karreria daka, eta saxofoi klasiko liburutan izen handinenetarikoa da. Eta hemen dago, eta gaina urtero etorrina da, Eibarrera. Eta Juani baita da gaztiagoa da, baina aktibitate artistiko oso potentia daka, Herberetan batez ere laukote batekin, goi mailako laukote batekin, gero dakagu Xabi, dela irakaslea Berlineko unibertsitatean, eta Sara, justo oindela aste bat irabazizula Burdeoseko irakasle plaza baita. Jende oso potentia da, eta pianista dakaguna Tobias Bosbom, bera irabazizun baita Netherlands Music Prize, dela lehiaketa oso ospetsu bat Herberetan. Luxuzko ekipo bat, bai. Azkenean saxofoi klasiko mundua ez da hain ezaguna, eta baita pixkat Ibarzaxekin nik nahi dudana ekarri, niretzako inspiratu diaten artista hauek, ez diala hain ezagunak publiko orokorrerako, hona ekartzia eta azkenean kalitatezko recitalak emotia eta jendeak somatzen du. Bai, azkenean goi mailako ikasleak dira, dana formakuntza profesionalean barnean, hori da pixkat dakagun kriba. Azkenean beraiek behar dute dependentzia pixkat errepertorioa prestatzeko, baita ostiral goizian kontzertu bat dakate bakarrik pianoarekin, bakarka, eta gero zapatuan udaletxeko arkuk betan taldean. 16 plaza ditugu, eta urten bete dira, eta jendia geratu da etorri barik baita, aurten, bai. Iaz gehiago kosta osoan. Iaz azkenean jendeak izun ezagutzen, saxo komunitatean baita. Orduan
Ingenun lana grabazioak egiteko, publikoa ikusten dago, kontzertutan gauzela kamarak, dakagu baita hemen, hori azkenean zabaltzeko. Bai, aurten programazio publikoan ez dago dantzarik, baina goizetan, kezkaretoan, dantzaretoan hemen portalean, egiten ditugu ariketa fisikoak. Gorputzarekin, bai, hori beroketak egiten ditugu klasiak baino lehen, aurreko urteko dantzaria Katarina, bera da ariketa hauen antolatzaile eta egiten ditugu azkenean musikariak baita gorputzarekin lan egiten dute. Eta gaina nahiko fisikoa da eta kontzientzia hori eukitzeko eta astian ziarlantzeko eta gero ariketa horiek baita erabiltzen ditugu klasetan. Orduan pixkat, aktibitate guztiak astian zehar nahiko konektatuta dauz bata bestearekin. Nire ustez, inspirazio aste bat da beraientzako. Azkenean, beraiek dauz, esan dudan moduan, formakuntza profesionalean, baina ez dakate hemen sortzen dugun burbuja hau. Ez dakate hemengo ideiak partekatzeko momenturik edo 6-7 goi mailako irakasleak beraiekin bazkaltzen, ibiltzen, klase osteetako elkarrizketak egiten. Hau da plus bat, da pixkat tridimensional. Da saxoa ikustia ez klasetik kanpo, nola baita ze erlazio daka kontzertu areto batekin, publikoarekin, nola gauz baita publikoarekin konektatzen, eta nolako programa bat prestatzen du musiko profesional bat. Eta da esperientzia oso praktikoa azkenean. Batartean, ni Amsterdamen nabil, eta aurten laukote batekin egon naiz jiran, han Herberetan, ni baita klaseak ematen ditut, han, eta prestatzen urrengo denboraldia, urrengo denboraldia dantzako proiektu bat ekarriko dugu, espero dut baita Ibarrera ekartzia, eta proiektu pixkat berezia izango da. Eta dakaten ideia lortzen badet, hemen erakusteko aukera izango dugu, urrengo urtean izango dugu, baina bai.